bueno, erroldan, ez dakigu ondo. Ze Argentinan, bueno, erroldan ez da galdera hori eskatzen. Zenbat lagunik hitz egiten du galeza. Baina han, 3.000 galezko iztuna dira. Eta, urtero bertortzen dira, ez daki, hogeita hamar bat pertsonak edo, eta galezaik ikasten dute. Historioa, peska, bitxia da. Orduan galdera da, ia galezterrak kolonitzariak izan dira. Neuri txiki batean, hori da. Orduan, galezerazko hizkuntza, zer badaki, guztiz bere hori jakingo duzu, ez da? Galezi hizkuntza hizkuntzeltiarra da, eta hizkuntzeltiarrak hizkuntz indo-europearrak dira. Orduan, bengaliarra hizkuntz indo-europearra da, bai kolombiara, bai katalanara, bai alamanera, etc. Eta irlandera, eta eskozioko gailera, baita ere. Orduan, hemen, daukagu, galezera, eta irlandera, eta maniara, bakizu, maiz irla hori, eta gaeliko, eskoziarrak. Eta beste bi daude, Kolumbiara eta Berkoiera. Eta nun ditatoz. Ez naiz garai honetako espertua, baina hizkuntza zaldiarrak lotzen dira Laten eta Hallstatt deitzen diren kulturekin. Hautsi onzi kulturekin, hori da urban culture. Hori da kultura hori ez da baida asko daude ia benetan horrela zen. Baina hain dela 2000 eta bostean urte, agian, genukan horreko, hizkuntzeltiarrak edo, antzinako hizkuntzeltiarrak edo. Eta, orain dela 1500 urte, egin zen horreko ekspansinua edo, eta joaten ziren, mendikan, Turkiera, bai Liberiara, eta baita ere Irla Bretañetara. Eta, badakigu badago Galizia bat hemen, eta baita ere, hemen. Baina, hori da hizkuntzeltiarren oinarria edo, eida. Horretaz, badago, ez da baida oso xutsua da. Ez nahi xatzen. Orduan, hizkuntzeltiarrak bi sailketan bereiz daitezke. Zaten dugu, hizkuntza goidelekoak, Irlandera hizkuntza, maniarra eta eskozioko gaelikoa. Zaten zu horreko hauek dira hizkuntz goidelekoak. Antzinekoak dira.
Eta hizkuntz Britonikoak, orduan, zer daukagu hemen, bai galesera, eta kolumbiara, eta bretoiera. Orduan, gutxi gara karakteristiko linguistiko batzu balauzkate bi xalketa hauek. Orduan, eta deitzen dira Q eta P zarta, adarrak. Ezen bat eman behar zitzaien, eman ziena. Hartu dugu modibide bat. Lau. Lau gaztelaniaz. Bai? Bai. Orduan, landera, bilandras. Kiaher. Ku. Vale? Ku. Kiaher. Baino galeseraz, pedwar. Itz berera. Baino aldatu egin da. Eta hori da pedwar. P. Orduan, ze antzinean, bazegoen olako oazkora kwa. Eta kwa bihurtu zen Irlandaran, eta Eskoziaran, eta k. Eta men p. Orduan, 4, kiaher, pedwar. Bost, bost gaztelaniaz? Eskerrik asko. Irlandaraz, kuig, hien do tri, kiaher, kuig. Eta galeseraz, pin. U, eskotzen da, I bezala. Ez dakiz egetik, pin, indai tri, pedwar, pin. Vale, gota xamea. Bakizue pelikula, Amerikoetan, mundu guztia deitzen da, McNamara, McCarthy, McGill, no sé qué. Es que McNamara, badakizue zer esan nahi duen? McNamara. Macek esan nahi du xemea, orduan McNamara itxasoren xemea. McNamara. Orduan, zer gertatzen da Mac, Irlandaraz eta galeseraz, mag. Orduan, P hori bihurtzen da B, baina lehen zen map. Ez da? Bai. Hasiko naiz hemen ikusten pixkatzuetaz. Euskaraz, zu zarete euskaldunak, ez da? Horrek zen nazue, orduan euskaldunak zarete. Eta pertsona bat euskara ulertzen ez duena, deitzen da erdalduna, ez da? Eta erdal hori zer zan nahi du? Erdal horrek, zer zan nahi du? Baina interesantia, eta gaztelaniaz, euskalduna, nola zen da? Basto, bai. Orduan interesantia da, gu eta gutarrak, euskaldunak eta erdaldunak. Hau, Kamri hori esan nahi du galestarrak eta entzinako galeseran hori antzineko formotan. Eta esan nahi du, aberkidia, komrogi. Agian, oain dela, 1000 urte esaten zen komrogi. Baina oain, esaten da Cymru. Baina, bro, esaten da, bro itzorek esan nahi du eskualde.
orduan abekideak. Baina inglesez, galestera nola esaten da? Welsh. Eta hori esan nahi du kanputarra. Orduan gai horietako ingelesek, edo inglesek izango ziren inglesek, deitzen ziren galesterrei, Welsh, haiek, kanputarrak. Orduan hori interesantia da, pixkat. Eta, galesterren sintaxia, aditza, sujetua, objetua. Eta badago horretaz ez da baila da. Baina gutxire bera ala da, ala da. Orduan, rodas I garkoch, wrth I tia heddiw. Eman dut ni kotxe gorria I osaba I tia gau. Orduan, gutxire bera. I tiaren osabari kotxe gorria eman dio gau. Orduan, zer. Bai. Orduan, horrela funtzionatzea. Hitz egin du pixkat aintzinako zelta hizkuntzei buruz, orain hitz egin dugu aintzinako galesari buruz. Bakizue, oain dela mila bosteun urte, galesa hizkuntza bai Eskozian eta Inglaterran hitz egiten zen. Orduan, aintzinako galesara hitz egiten zen. Eta nola zen tamañuzke, eskuiztribu batzuetan, erromanierrek deitzen ziren botadini, galesara hitz egiten ziren talde hauei. Eta talde hau, edo, tribu, hau deitzen zen Gododin. Eta haien gotolekua zen, Edinburgo. Orduan, oain dela mila bosteun urte, zu joan bezina, ara, Edinburgora, galesera, hitz egingo zizuten. Orduan, eta badaukagu historio oso polit bat, oso poema zaharra, galestarrantzat oso importantea dena, eta, explikatzen du, nola tribu, honen gudariak nola joaten ziren ingelesen aurka, ze ingelesak, miristen ziren, garai monetan, bai Dinamarkatik, eta bai Holandatik eta Dinamarkatik. Orduan, liskar batzu, asko, izaten zituzten haiekin, eta galdu egin zuten. Egin zuten noski. Baina hori da poemarik galeseraz, poemarik zaharrena. Eta baina bitxia da, ze gaur egungo galeseritik gertatzen da. Hori interesante, no? Dautugu beste izkiratze batzu, hau, kaso hontan, tauen herrian, eta bederatzigarren mendean, dator, hori, antzinako galeseran idazten da. Eta hori, ez da, irakurtzen badut, ez da, galester batek ez du ulertuko zer esan edo.
nahiko diferentea da. Honetaz hitz egingo dut pixkat, hau da Hywel legedia. Nor zen Hywel Dda? Esan nahi du, Hywel Simpson, Hywel Simpson, eta bere errege bat zen, hamargarren mendian, eta bere, gutxi bere, Gales herria batu zuen. Tempora askorako ez, baino herria batu zuen. Eta zer egiten duzue, herri bat batzen duzuenean. Egiten duzue olako legedia, eta berak idatzi zuen hori, edo beste batek idatzi izan zuen. Interesante da, legedian importantea da justizia eta ez zigortzia. Hori da, pixkat interesantea da, baina ez da existitzen. Orain joten gara garai erdiko galesera. Hauek dira ipuin garai erdiko galeserazko ipuinak, kontakizunak, oso politxek dira, eta ermedadera galeserazko lituraren ari bitxiari importanteena. Oso politxek dira, eta erremontatzen dira amairugarren mendira. Baino mentalitatea burdinezko aroaren mentalitatea da. Oizko historioa,